eskerrik asko gerturatu zaruen hori, eta eskerrik asko eta kitxori, aukera hau emotiarren. Bueno, gurasoi euskaldunak eta euskara, ez? Titulua haundi xamarra, baina gisa da nik lan hau Plaentxian, Soraluzen kokatu dotela. Bueno, ikerketa kualitatibo bat, ikerketa baino gehiago saltzeo kualitatibo bat, esango dugu, ez? Urra hunditxan sartu barik, izneteko sakontze egitasmoa zala eta eineban lantxo hau, eta, bueno, pentsau jatan, bueno, ideia interesgarriak urtetzen ziala, eta, bueno, gaur hemen hausnartzeko bidea moten badabe, hoixe, bale? Bueno, abia puntuan, bueno, pixkat kezkatik, ez? Kezka kolektiboak jartzen dotor, Plaentxian bebai, Eibarren moduan aurreta gaztien euskeran erabilera hortan, bueno, kezka hundixa zeuan, ezagutza basoian handitzen, baina erabilera hor estankauta esango, inkluso momentu batzutan bajatzen beba zebilela esate zeben datuek, eta, bueno, horri begira pixkat, ez? Zerren geinkian, da hor bagen bizen bueltaka. Eta gero, kezka pertsonaletik, ez? Azkenian, guraso moduan, parez pare, gurasoi euskaldun hauek topatzen itxuan, batian da bestian, euskera ulertu bai, baina inez, ez? Eta zelan jokatu, ulertzen dau, euskera zeingo dio dala esaten betzat zer, zeraitxik ez da ikasi, ez? Bueno, pixkandik pertsonalki benola jokatu eta euren buruetan zer zeuan hortatik, ez? Eta gero beste alde batetik, faktoriak, bai, aurreta gaztiek hizkuntza bat, beste aukeratzeko hainbat faktore badarela aztertu zen bere garaixan, eta pentsatzen eban, gurasuen aldetik faktore horietan nolabait eragitzeko aukerak egon badarela, ezingo dugu erabaki, haiek ze hizkuntza aukeratuko daben, baina, bueno, gurasuak erreferente moduan inguru hurbil hortan egonda, hizkuntza araueri begira zerrezana badakagunez, bueno, hortxe eragiteko aukera bazerela pentsatzen jatan. Eta gero beste alde batetik, berri dobe, Plaentxiara joan da, eta beste inguru soziolinguistiko askotan emoten da moduan, gurasoi euskaldunen kopurua oso altua, eta jarri dut berezikei gurasuen artean, Plaentxin Eibarren moduan bere garaixan industrializazioakin eta etorritxako jende guzti horren seme alabak asko eta askoa eta be ereduan ikasitxak horrek ez guztiz euskaldun duero, beste asko bebai, beste asko esfortzu hori indabe, baina euskaldunen kopurua batez be gurasuen artean kokatzen da gaur egun, bai, guraso izateko adinean. Eta, bueno, eta niretza gero faktore gauzarik garrantzitsuenetako bada ulertzen dabe, bai? Bueno, ez dakit, morokil hori kontutan hartuta, galderia bazan, bueno, elkarrizketa elebidunak aukerak dare. Bale, bueno, datu honek beste barik, bosgarren mapa soziolinguistikoari begira, 2081-etik 2011-ara ikusten da euskaldun hartzaileak, eroia euskaldun horrek badoia zela gorutz, eta horrek teorian aukera batzuk zabaltzen ditu, eta gero bigarren taulatxuan, bazeren azken azterketetan 2015an, Soraluzen, bueno, portzentaiak, ez? Gurasuen artean, euskaldunak 45%, euskaldunak 13%, eta erdaldunak 22%. Bueno, 13%, bada zeo zer. Bale, orduan, bueno, lan aitzeko orduan bi atal nagusi eta bi helburu jarri nitxuan mai gainean. Alde batetik Soraluzeko gurasoi euskaldunen pentsamendu eta bizipenetan sakontzia, hizkuntza ibilbidean, familia transmisioan, jarreretan, aurre iritzixetan, eta gero, bueno, aukerarik egongo bazan, Soraluzen gurasoi euskaldunak euskara normalizazioan aktore aktiboagoa izateko proposamentxo bat behintzat luzatzia, egitasmo handi bat ez jarri mai gainean, baina, bueno, bidetxo bat zabaltzeko aukerak moten bazitxuan, horri ideia batxo batzuk urten ziren,
batian eta bestian, euslian metodologian ari diran kontuekin bebai, modan zeuan hortan neupe pixkat moda horri eutzi eta gero erakutziko zueten proposamen txiki bat eta martxan jartzeko asmoa da ona. Orduan, urratsak eztabaidataldiak egin dituan, eztabaidataldiak badira lehenestik pixkat esplikau dituanak, nitxuan lau eztabaidataldetan izan zen, gurasoi euskaldunekin dana, eta pixkat lehen esaten ebana, ez? Nik pertsonalki bebain nekazen kezka horrek nola sentitzen diran, ze pentsauko dute, ez? Nik euskera zeitzen betzat, pixkat euren ibilbide hortan bebain nola sentitzen diran, guraso diran aldetik transmisioari begirako ze pentsamenduak, inkluso eurak nola jaso zuten, ikasketa prozesuak, olako gai ezberdinen inguruan jardun zeben, eta horrek bildu, eta gero datuen azterketia aurrek karixen alderaketak, ez? Niretzat lan hontarako oso importantea izan zen lehenestik aitzatu daren 2009 izan egin zeben erdaldunen aurre iritzi eta jarreren inguruko lan hori, gauza askotan bebai parekotasun handixak topatu nitxualako, eta hortik eta zora luzen datu kuantitatibuekin eta inda zegoazen bestelako azterketa batzukin, alderaketa batein, eta hor ondorixuak eta hausnarketak esan dut, ez? Netzabe ondorixuak olan plauz botatzia, plaentxian jende ez askokin egindako azterketa batetik, igual hola botatzia lartxo da, baina hausnarketarako bide bat zabaltzen badau nahikoa. Eta gaur batez hor zentrauko naiz, hor badau lanian bertan dare konparaketak eta bestelako datuen kontuak, eta pentsau jata ondorixuetan, hausnarketa hortan zentratzia, zeuekin hortaz jardutia. Eta gero pixkat ondorixo eta hausnarketa horrek hartuta, aktibaziorako proposamentxo bat, eta hori izan da pixkat urratsak, ero lan hau itxeko bidea. Eztabaida-taldietan, hor bebai pixkat hasiera baten, galdetegi baten bidez egin eban, baina gero hemen librea lagatze jaku, ez? Berbetan, eta urten ziran gaixak pixkat euskara harremanak eta bizipenak, erabileran inguruan, euskara ikastian inguruan, bi mundu, elkarbizitza, pixkat ez, eskolatik zelan jaso daben, familia transmisioari lotutako kontuak, eta gero, euskara etorkizunian, pixkat nola ikusten zeben erek. Lehengo, ondorio, ez dakit lehengoa, ero bat behintzat bai, aurre iritzi eta kategorizazioan kontua. Hemen irudi hau ezaguna da, holako kategorizazioa hitz egiten dugunean, ezkerraldian karratua dago, ez da, argi eta garbi. Eta eskumaldian erronbua, ez, argi eta garbi. Eta gero, erdirutz joaten gara neinean, definizioari begira zailxamarra itxe jaku esatia, ez? Bate izango da, batentzat, karratua pixkat rotauta, ero erronbo babe bai eskerrerutz, biratuta, ero, pixkat, pentsatze jata, ero ala urtetzen zan be bai, guraso ia euskaldunak, ero ia euskaldunak orokorrian, definizio hortan ez dira eskarratu ez erronbo berez. Baina guk definitzen dugu zenian, ero haiek euren burua definitzen dutenean, normalian dia ez da karratu ero erronbo, normalian erdelduntzat ditugu, bai? Eta, horrek suposatzen daren guztiakin, ez? Guk baten bati galdetzen betza, ze Maria zer da, euskeraz daki Mariak ez erdelduna da. Baina, ulertzen da, baina hori da atzeko koletia, eta nik uste dut ez dela hain markaua. Eta lanian ziar, eztabaida taldetan be, naiz eta eurek aitortu ulertzen da bela, eta euskaldunen kriba hortan kokatzen badabe euren burua be bai, gero berbetan darenean, nik zelan ez dakit, ez dakit hori da berez erabilera gaitxi, baina euren buruetan erronbo dira, bai, erdeldun dira. Orduan, horrek uste dut badakala bere, bai, hori da, badaka pixu handixa itxeko orduan, guk baten gana jotzen dugunean, etiketa jeta kategorizazio hortan, gehien bat erdelduntzat ipintzen dugu zelako.
Eta hor gaitxi da katekiz handi bat, igual kalte itzen deskulako, eta honek aurre iritzisa sortzen deskuzelako, eta bestelako itxura aldaketa batzuk mantentzeko orduan, zailu itzen da belako. Gako nagusietako bat ulermenean dago, baina Euskal Herrian elkarrizketa elebidunak ez da ohiko praktika bat, eta oztopo nagusisa kognitiboan be badakau, ez? Aurre iritzi batzu dakauz, pertsona bati etiketaje hori jartzen detzau, eta guko itxura hori ipini dut aldatzea kostatuko da. Gurasoi euskaldunak eta elkarrizketa elebidunak aukera erreal bat. Hemen jarri dut, pixkat honintzairure eta jaso zeban argian, ez dakienari euskeraz egitea ez da onuragarria euskara hiztunarentzat soilik. Baita erdaldunarentzat eta euskara ikasten ari denarentzat ere. Euskarara hurbiltzeko modua litzateke ulermena lantzea, gero poliki-poliki hitz egiten hasteko. Ega mailako euskara lortu arte zain egon gabe, beldurrak, lotxak, beti mai gainean ditugu. Hori ez, kokatzen daunean, nahi daunean elkarrizketa elebidun hori mai gaineratzia ez da bakarrik guk einalizatia, hau da, euskeraz dakigun hori bidia zabaltzia, baizik eta haientzat bebai onuragarri esango da ikasketa prozesu hortan, ez? Eta ona, eurak bebai aipuetan behin da berri solako kontuak esate zituen. Osea, vamos a lo cómodo, los que saben, hori haitxatu dut, eztabaida taldietan gaztelera zen genduala, Osea, vamos a lo cómodo, los que saben euskera también, ese no sabe bien, y mejor en castellano, así me cubro las espaldas. Y uno mismo también, por no esforzarse, un poco, qué bien que me hablen castellano. Aunque si me hablaran en euskera me están haciendo un favor. Así que te vas quedando con todo, vas machacando, se te van quedando las cosas, aprenderíamos más. Berak bebai pixkat honintzak esaten dabena aipu hortatik, eta ez da lelengua mai gaineratzen dabena, erogon nitzanekin bebai hori esate zeben, guretzat hori aukera bada, ez? Orduan, horgaitxi jartzen eban, aukera erreal bat izan daikela. Bigarrena, hirugarrena. Eskolak asko egin du, baina gainkarga handia esartzen zaio eta realitatearen desitxuratzia. Hemen bi kontu. Alde batetik, eurek eskolan euskera ikasteko prozesu hori, hau da, gehienak A eta B ereduan ikasi zeben, hau da, euskeria asignatura moduan seken, eta orduan eurak esate zeben, orokorrian esate zebena desastre bazan. Hau da, gu iraiera altzen ginen, eta ni naizekin azten ginen iraiero, ez? Hori izan euren buruan seken maila hori, orduan eureri eskoliak esetzen lagundu hortan, eta aldiz, esate zeben, euren aurreri baietz, de ereduan dar eta euskera pila bat ikasten ari dira, baina metodu ez detze laguntzen. Ez du egi hartzen dira umiak eta horrek keitzen da urtetzen dianean gaztelerara jotzia, bai. Orduan batez be, einero ez eitxian kontu hori, eskolan gainean jartzen zeben, bai. Orduan, hemen bai pixka kategorizazioa ero simplifikazioa emoten da, eta eitzen dabe. Orokorrean eitzen zeben eskemia, zan, bedoa ereduan, beraz, guraso euskaldunak erdeldunen eredu hau da, beraz ez dugu ikasi, eta beraz, gaur egun, de ereduan, seme alaben eredua, euskara ikasiko dabe, eta beraz, erabiliko dabe, ez? Eskema hortan sartze zeben burua. Bale, eta gero, gurasoek asko egin dezakete motz. Hemen alde batetik lehen Estibalizek haitxatu daben hildotik, asko kaitxatze zeben, euskeran presentzia, euskeran erabileran garrantzia, eurek ben nahi dutela ikastia, batez be guraso izan diranian agertzen zala, baina aldiz pixka galdetze jakuenian, zer eitzen daben, euske aurreta gaztien erabilera hortan, umiek geixau erabiltzeko, nahiko motz gelditze zian, ez? Ipintzen detzeze da, ondo daren gauzak, baina, ez zeken, ez estrategia, zer abili geinke, zein geinke, ez pixkat hor, basan, nahiko motz gelditze zan. Hemen, aipu guzti, ez da dana irakurtzen, baina batez bezaten dau, azken aldixan, kanpainak egin dira gurasoak eredu dira azpimarratzeko,
eta hori oso importantia dela, baina era berian jasotzen da ez dute uste euren jokaera determinatzailea danik. Hau da, euren jarreran, euren jokaeratik baino kokatzen ditue bestelako leku batzutan, ero eskolia dela, ero kanpo faktoriak dirala, euren seme alabak euskera gehiago, ero gitxiago erabiltzeko, ero ez erabiltzeko hori, ez? Ez guraso moduan pixkat pelotia kanpoan jartzen zen, baina gero esaten zen, bai, gu behin geinketa itxen dugu, baina hortxe, bale? Bale, bi mundu eta elkarbizitzari begira, bueno, ez dakit, bi mundu eta elkarbizitza ditxu dut, iguale oso potolua da, Sora Luzen, bi eskola eren, nazionalak eta ikastolia, bai, publifikazioakin, bateratu zian, eta gaur egun eskola bakarra. Eta hemen niri bai, pentsatzen jata, nahiko hori ez, kategorizau eta nahiko simplifikatzera jotze zala, danok eitzen duen moduan, ezer jarri barik hortan. Eta orduan, bueno, eskemia, ez, eskola bi, mundu bi, elkarren kontra harrika. Eta elkarren kontra harrika, hemen iaz Jon Maiak plantau zeban hori eta bere bizipenetatik agertu zeban hori, behin da berriz agertze zen, ez? Kontua da, harrika aritzen zian hortan, nik ez dakit bi eskola euskaldun egon da bai, harrika ez etezian ibiliko, eta bentsatzo batzutan baietz, baina ibiltze zian harrika eta euskeria zan, itxuraz, ez? Hor erdixan, traban egon zeikiana, eta bueno, hori nik uste dut horre lagatzeko kontua dela. Eskola bat euskaldunena, beste erdaldunena. Nahi txandana beza nolan, baina gure eroaren buruan bai, holan zeren, ez? Estatutik etorritxako seme alamak. Berdin, euskaldunak eta erdaldunak harrika, berdina. Eskola biti batera esan dutzuet pasau ziala, eskola erdalduna gehi eskola euskalduna. Eta oin, eskola euskalduna da. Esaten da, bez? Lehen harrika, bi, eta oin batu da eta eskola euskalduna inda. Eskola bi, gatazka, eskola bat elkarbizitza. Eta gainera, asko urtetze zala jazta, ez dau gatazkarik eta hizkuntzak isa orekan egongo balira moduan. Egisa da, zegoala bat baino gehiago esaten zuen, a ber, baina askotan esaten dana, talde baten, danak euskeraz baldin bagabiz eta baldin badat, hor euskeraz ondo ez dakixan bat, gaztelera pasatzen gara, ez? Eta baldintzatzaia zein da benetan, ez? Eta batzuk handik bebai, hitz horiekin mahai gainean jartzen zeban, eta ni postu ninduan, ez? Ez bakarrik euskaldun hona hotik urtetzen da hori baizik, eta beste perfil bat eukialdaben horrek bebai ikuste zeban. Eta, bueno, kontutan eukitzekoa. Baina egisa da bebai bi mundu eta elkarbizitza hortan, euskeria jartze zeben horre erdigunean, gatazkia zegoan, oin batu da, eta dana fenomeno. Kontuz, ez? Eta nik hemen galderia, ez? Elkarbizitza bi mundu, iraganari hizkuntza eta elkarbizitzaren terminoetan begiratu gabe egingo aldugu etorkizuneko ariketia ondo, ez? Eta, bueno, hor, nik uste Jon Maiak bebai jardun zebala hortik, badatoz, etorri berrixen uholde hoieri begira praktika konkretuekin, ez? Hizkuntzan iztasuna, proiektu ezberdinekin bagabiz kalietan eta askotan proiektu horietan jende iluna beltzarana egoten da eta ez estatutik lehenago etorritxako horrek, ez? Eta seguramente eta hortan perfil hortako jendia egotia bai interesgarri da, eta nik uste dut igual hor atzian aurrera begirako kontu horrek heltzerako orduan badakagula pendiente bat, ez dala oin dala 10 urte etorritxako horreri begirako ariketa hortan bakarrik ikasiko duguna uste dut lehenago igual mahai gainean jarriaz genitxun hainbat kontu darela herri-zerri bai kudeatu biharrekoak eta elkarbizitza terminuak hitz egiten dugu zenian askotan, ez, gatazkan konponbidean eta kontu horieri begira planteatzen dugu, baina nik uste dut euskeria bai erdigunera ekartzeko biharrezkotasuna nabarixa dela eta aurrera begirako ariketa hori nahi badugu, ero txukunin nahi badugu ezinbestian lehen hau indako ibilbide horri aganoraz eta txukun erreparatzia gaur beba datoz, ez, uste dut gai horren inguruan hitz egitera, baina ezinbestekoa dela, ez. Gero, praktikan gauzatxo bat bai proposatzen eba, baina nik bat ez be hizkuntza ohituren kontuari heldu detzate, baina lanian
behintzat hau arrixagotan eban, ez dakit neukeltzeko ero besteren batzuk. Bale, gero, inposaketa zigorrak eta euskararen historia, eta hemen bebai, ekiz eta positibo. Alde batetik, harritxu ninduan asko ezagutza hundixa sekela euskaren historian inguruan, euren bizipenetatik bai, adinan arabera gertu autokau jakuen baserretxi bat jatzezan, euskeraz ari ziran haiengan zigorrak ikustia, hori zuzenean ikusi zeben, baina etxietan bebai bizi izan dabe, ero entzun izan dabe, ez da batek esatezan, mi suegra, que no le dejaban hablar en euskera, que además si hablaba en euskera, bueno, que le montaban unas y tenía zigorrak y no sé qué, eta beste batek, sí, pero eso por qué, ez? Osea, zeuan beste jende talde bat, euskeran historia, euskera zapalduta egotian nori, esekana. Osea, esekana, pentsatze zeban, ez? Horekan zerela, eta pentsatze jata, haube badala pixkat pendiente bat, eta askotan gero, gertatzen zen, ezagutza hori zekenek, lehen esan duten respetuan eta nun kokatze zeben da, kokatze zeben gehiago euskeran aldekotasun hortatik, baina igual ezagutza hori ez zeken asko kokatze zeben sarri, etorri jata euskeraz, esan detzate erderaz eitzeko, eta pixkat hartze zeben txarto. Eta nik uste dut kontzientzia hori, pixkat euskera nun daun, zegoeratan daun, ez jakitzia be, basekarrela, gero uren aldetik bai, nola sentitze hori, ero nola posizionatzen ziran hori. Bale, aukerak eta garatu gabeko bideak ditugu parez pare. Niretzat hemen, bi gauza holan motzian, hizkuntza itxura aldaketeri begira, lehen esan dan hortatik eta elkarrizketa elebiduneri begira gurasuek, baikor planteatzen zeben, eta bentsatzen jata hor bidetxo bat eitzeko aukerak zerela, eta gero beste alde batetik batez be biharra verbalizatzeko, herrixan parez pare aurkitzen dugun ia euskaldun hori, berdin jate euskaldun, erdaldun izan horrekin hizkuntzan aferan honen inguruan verbalizatzeko, askotan ez dakigulako nola jokatu, eta segurazki, eta ni asko postu nahu lan hau eitxiak pentsatzen duguna, baina positibo hau bai hartzen gaitxuela sarri, eta hori bide hori eitxiari bez notzak lagako. Eta motz-motzian, aktibazioan proposamen hortan, alde batetik elkarrizketa elebidunak eta gurasoek asko egin dezakete plan hortan bi proiektu piloto abiatuko dugu zointxe plaentxean, eta bat izango da, familia barruetan, eta hizkuntza itura aldaketa hizkuntza itxura oso errotuta dauzen lekuetan aldaketa emotia zailtxasuna dela batian da bestian entzun dabe, probatxo bat engo dugu, gauza konkretuekin, euslian metodologizia, eta bai lasarten da gurainen indako metodologizia hori pixkat etxe barrura eruango dugu denbora konkretu baten, modu konkretu batian, eta sei familiak bai etzezan da, eta abertze urtetzen da nortik, eta pentsatzen dut horre bai, gurasoek asko egin dezakete, pentsatzen dugulako, uste dut guraso bixak, hau da, guraso euskaldunak eta ia euskaldunak alkarrekin daren gune horietan ingo dugu, gurasueri begirako eskuartzia izango da, eta ia zenbat guztitzen daben horrek seme alaben oitxuretan, eta aberrera ginik daka mintzat aztertuko dugu, baina kasu honetan umiena alde batera lagako dugu, bai, gurasuek hartuko dabe zereina hor, eta bustitzen daben, ala ez daben bustitzen ikustia. Eta gero beste alde batetik kategorizazioa eta aurre iritzia, bi mundu elkarbizitza, inposaketa, tarte hortan, prebiotxo batzu bai eitxia, euskaldun eta euskaldun horre juntau, berbain, barruak astindu pixkat, ez? Eta guazen tranquil berbaitxera, eta uste badakaugula guk euskaldun moduan esateko, nola sentitzen garan, eta haiek bebai, uste dut esateko asko badakela. Eta, gero motz-motzian, beste eusle metodologisa bat menditaldian bebai holan garatzeko asmoa dakau, ekintza konkretu moduan, baina hor, bale? Eta ondiok ez dakadan ez horko ondorixorik, ezin ekarri. Eta beste barik, eskerrik asko, eta